2011ko azaroan, Inbiza Asunción Klinikaren jabea eta osasun sailaren artean hitzarmen bat sinatu zuten Tolosalderako. Honen arabera, espezialitate guztiak ambulatorioetatik klinikara pasako lirateke. Eta eskualdeko erreferentziazko ospitale bakarra Asunción Klinika izango litzateke. Donostia ospitalera zuzenean joateko aukera galduz. Hau da, kontzertazio egoera batetik, elkarlan publiko zein pribatua, privatizazio osorako pausua emango litzateke. Hori horrela, osasun eskualde osatzen dugun 30 udalek mozio bat onartu dugu. Honako eskakizunak eginez. Hitzarmen aurreko egoerara bueltatzea, hau da, espezialidadeak ambulatorioetara ekarriz eta 2 erreferentzizko ospital izatera itzuliz, Asunción eta Donostia ospitalea, eta Asunción publiko bihurtzeko bidean jarriko duen mahai bat osatzea. Askotan, entzun ohi dugu, pribatuak publikoa osagarritzen duela. Tolosaldeko kasuan, hau esatea gezurrutsa da. Hitzarmenean planteatzen dena, pribatuak zerbitzu publikoa ordeztea baita. Eta noski, argi geratzen da, hitzarmenaren helburuak privatizazioa eta Inbizaren irabazi ekonomikoak direla, eta ez alden zerbitzu honena eskaintzea. Osasun sailak Tolosaldeko herritar guztien ahotsa gutxiesten ari dela usten dugu. Gure herritarron osasun arreta kalitatezkoa izango bada, zerbitzu publikoa bat ezinbestekoa dela sinesten dugu, eta berau lortzeko bidean jarraituko dugu. Gure herritarren osasuna ez delako negozioa, eta instituzioen lana kalitatezko zerbitzuak bermatzea delako. Gaur egun, jakina da 2011ko azarotik ona osasun arretak nabarmen egin duela okerrera. Espezialista titulu gabekoak titulodun lanak egiten. Itxaron zerrenda luzeagoak. Donostia ospitalerako erreferentzialtasuna galtzea. Mediku jubilatuak lanean eta bar luze bat horren adibide. Are gehiago, osasun zerbitzuaren kalitateak jaitsiera handiagoa izan ez badu, Asunción Klinikako langileen ardura eta erantzukizunagatik izan dela esango genuke. Beren profesionaltasunarekin, Inbiza enpresaren baliabide falta, pertsonalean eta lan baldintzetan murrizketak, eta irabazi asmoaren kalteak leundu dituztelako. Honengatik guztiagatik eskualdeko alkateok, otsailaren 15ean eguerdiko 12etan Tolosako triangulon osasun eskubidea publikoa eta kalitatezkoa lemapean egingo den manifestaziora joateko deia egiten diegu herritarroi. Gainera, azken aldian gai honen inguruan dauden mezu kontrajarriak argitzeko, hainbat hitzaldi informatibo antolatu ditugu Tolosaldeko 4 herritan. Gai honen inguruan eskura ditugun datuak eta informazioa emango delarik.